Eke meleke leklek. Marrazki bat. Meleke leklek. Nire marrazkia, txalo beho bapari domingiretzak. Eta beste marrazkia, tori txitxarruko. Jarri nahi basu, jarri. Txitxarruko. Txitxarruko. Txixuko. Berriro konpondu diazu. Claro, es que... Eta zer da hau! Mekatxi porreta! Txalo beho bat bari domingiretzak! Ze polita marrazkiako letxerorentzak! Venga, bazen jartzea, jasa konpondu deudena, magia egin dugu, bueno, magia ensaladeranekin... Oletxerori deituko diogu. Bai. Txixuko, zu joango zara oletxeroren bila! Txalo beho bat txixuko eretzak! Kuek. Bai, hortik, venga, bueno. Igual ingo deu, perfecto, Ze polita, ze polita. Oso ondo, zuriare bai, Orain kantatuko jogu oletxerori. Hau, atxeaka jarriko dut, Gubion artean kantatuko jogu. Bai. Eta etorri diko dia galtzagorria gurekin kantatzera. Venga, galtzagorri guzti gura. Poliki, etorri galtzagorria Eta arkumeak ere, Gero. Baldin badaude. Aldatuko diet pardela denei, Begira. Galtzagorriek leheno karrozan egin dute kalabaza pure txipiro izaltza, ez dakit zer da. Aldatuko dizue pardela gero. Jarri hori gara, sartu. Karbituko dizue kakapastela. Ontu zementabea. Oso ondo. Emango dizu titia. Kantatu, segi. Txalo beho da galtzagorrietza! Unarutzago, egin lekua hemen. Segi arutza. Oso ondo. Deno batera kantatuko dugu, Eta bezuko dugu. Oso ondo. Egin izan bagaltzagorri, Ze polita, tengan dira nire fotokopia. Baiet. A ber, zuek txiki pasa pixkat aurreraka, utzile zuela, venga, argumentxoak, venga, lekua egin atzerago, bestea jartzeko, oso ondo. A ber, zuek ere aurrera pasa, zuek ere aurrera pasa, a ber, pixkat erdirago jungo zeate, oi, kaixo. Zatozte argumentxoak. Segi erdiraz. Eta orain kantatuko dugu. Deno batera entzuten dira. Bi. Zuek etzaizue Eta ikusten, venga. Oletxero joan zaigu beti da lanera. Intentzioarekin ikatze egitera. Ega belarriak. Aritu duaneak. Lasterka etorri da berri ematera. Txalo Madero! Horra, gure olentzero, pipa hotzetan dula eserita dago, kapoiak ere baitu arrautzatxuakin, bilar merendateko botelak duaken. Oso ondo magia dago hemen estenatokian. Botellar duarekin. Ba, ez dator, porrotx, ez dator. Nik ikasi dut abesti berri bat, Iriki hemen pixka, eta ben nola ingo deun, a ber. Sembrante andaluzeko lagunekin ensaiatu dut abesti berri bat oletxeroretzak. A ber nola da. Dano batera! Venga, ba. Ole, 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 oletxero, ole, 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 oletxero, ole, ole, oletxero, ole, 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 oletxero. ¡Hala! ¡Oletxero batero! ¡Cachimporreta! ¡Utxitoquilla! Hemen data oletxero. Gabon lasarte horia. Horrela. Zoi modu zaudete. Ondo? Menditik etorri da zonia lasartera, opariak ekartzera. Baina galdera bat. Aurten, zintxo portzatu altzate. Nola? Ez dut dato entzun.
Oso ondo. Oletzero, ezaten dute txitxo portatu diala, baina oso bihurria dira, ez? Bai. Aizu borra, zurekin ere